Ezkerraldeak Adagoako eskualde batzordeko kideok eta enkarterrietako enpresa desberdinetako ordezkariok iritzi publikoari eta labeko zuzendaritzari gure protestarik biziena helarazi nahi diogu sindikatu horrek egin eta sare sozialetan hedatu den bideoagaitik. Bideoaren edukia arbuiatzen dugu, alde batetik bideoa guztiz antisindikala dalako. Bere asmoa da, enpleguaren zuntxiketaren ardura helari leporatzea. Sindikatu batek ez luke horrelakorik egin beharko. Bideoan gainera, lagun askok egindako lanpostuen aldeko borroka sindikal zintxo eta gogorra gutxiesten da. Hain zuzen ere, borroka horretan, eraren protagonismoa erabatekoa izan danean. Langile klasearen interesen aldeko gure borroka leiala izan da, eta horrela izaten jarraituko du. Horregaitik, goitik bera gezurra da, elak beste alde batera begitu duela, enkarterrietako eskualdean lanpostuak desagertzen hasi diren bitartean. Gainera, bideoak gure sindikatua alderdi jakin bateko kolorearekin nahastu nahi du. Egileek badakite zenbateko errespetoa dugun alderdi politikoetako afiliazioarekiko. Eta ezagutzen dute alderdi, erakunde eta botere ekonomikoekiko gure autonomia tinko defendatzen dugula. Gauzak horrela azaltzen dutenak, errealitatea manipulatzen dutenak, aurre iritzi ugari dutela erakusten dute. Benetan penagarria da, labeko arduradun batzuk sindikatuen arteko norgehiagoka halako muturreraino eraman izatea. Ez dugu ukatzen lehiatzeko eskubidea dagoenik, baina gezurra eta manipulazioa ez lirateke onartu beharko. Ez da bateragarria sindikatuko oinarriei honelako mezuak igortzea eta era berean sindikatuen arteko lankidetza aldarrikatzea. Horrela jokatzen dutenek ez dute elarekiko aliantza berezirik bilatzen. Bideoaren asmo bakarra da erari erasotzea eta bide batez enpresetan lana beltz egiten duten hainbat pertsonen eguneroko borroka zikintzen saiatzea. Kontrara, elaren borrokak eskualdeko beharginen babesa jaso du. Azken hauteskunde sindikaletan agerian geratu baita barriro ere gure nagusitasuna. Hauek ez dira gure ustez, karta soziala eta horrelako gai garrantzitsuak partekatzen dituzten erakundeek erabili beharko lituzkeen jokabide kodeak. Elaren eta laben arteko elkarlana oso pisu handiko faktorea dela pentsatzen dugu. Gure herriko eremu sozial, sindikal eta politikoan. Pisu handikoa eta beharrezkoa gainera. Baina helburu hori benetakoa izateko ezinbestekoa da gaur salatzen dugun moduko jokabideak gaitzestea.